Bueno, egun onda, eskarrik asko, etorri zaten guztioi. Gaur lurraldea eta hizkuntza jardunaldiaren laugarren jardunaldie aurkezteko deitu zaituztegu. Eta antolaketan parte hartu dugunok mailen gaude, bat izan ezik. UEMako lehendakari Josu Labaka, barkatu, kontseiluako idazkari nagusi Paul Bilbao, Azpitiko alkate Eneko Etxeberria eta Udako Euskal Unibertsitateko idazkari nagusi Ane Sarasua. Falta da gaindiegiako Imanol Lesnaola eta beare antolaketan kide dugu. Antolatzen dugun laugarren ekitaldia izango da eta oraingoan arnasguneen garapena izango dugu izpide. Arnasguneak dira euskararen transmisioa modu naturalean eta modu kolektiboan gertatzen dan gunea. Eta horregatik guretzako ondo kudeatu eta zaindu behar ditugun guneak dira. Euskararen bizi berritze prozesuan euskara zerbitzuak bakarrik ez du lan egin behar gure iritziz. Badira hizkuntzaren aldagaia kontuan hartu beharreko beste esparru batzuk, arkitektura, turismoa eta abar. Esan nahi baita arkitekturan, hirigintzan edo turismoan hartzen diren erabakiak eragin nabarmena izaten dutela hizkuntzaren garapenean eta horregatik laugarren jardunaldi honetan esparru hoien ikuspuntutik hizkuntzaren aldagaia kontuan hartuko da. Foru Aldundia badakizue badaitula diputatu nagusiaren gabinetetik zeharkakotasunez lantzen dituen gaiak, genero berdintasune, bizikidatzarena eta hizkuntzarena eta hizkuntzarena bereziki hemen horregatik antolate dugu jardunaldi hau. Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat hizkuntza eta herrien garapena lotzea oso da garrantzitsua. Aldundiak ez baitu pentsatzen Gipuzkoa etorkizunean euskara sendori gabe. Eta horregatik arnasguneak tresna edo esango nuke faktore oso importantea direla euskararen bizi berritze horren baitan. Horren bestez, euskara zerbitzuetako langile eta arduradun ezkain, gomitatu nahi ditugu gainerako esparruetan ardura duten persona guztiak, bai langile, tekniko eta baita arduradunak ere. Eta horregatik animatzen zaituztegu jardunaldi honetan izena ematera. Beste gabe, kontseiluko idazkariari emango jotitza. Mila esker, Garbiñe, eta bueno, egun on guztioi. Garbiñek esan duen bezala 2014an ekin genion bide honi edo bilbide honi, eta gure ustez nahiko ibilbide oparoa izan da, ezta? Azken finean, hasieratik agertu nahi genuen arrasuneek zenolako garrantzia dakaten gure hizkuntzaren edo zein hizkuntzaren berreskurapen prozesua, eta horrezegatik zeharlerrotasunaren printzipioa kontuan hartuta erabaki genuen proiektu hau abiaraztea, eta beti ere prebentzioaren ikuspegia buruan genuela. Askotan esan dugu, tostut, jardunaldi hauek aurkezten ditugunean beti errepikatzen dugu hau dela, benetan elkarlanean antolatu dugun zerbait, eta gainera emaitza zehatzak eman dituena. Eta kontseiluaren zat, eredugarria da azken, horren bosgarren jardunaldiekin egin dugun lana, ez bakarri jardunaldiak berak antolatu ditugulako, baizik eta honek emaitza ukigarriak utzi ditu, eraginen guztikoan ebaluazioaren tresna badagolako gaur egun, eragina utzi zuelako Eusko Legebiltzarrak udalegea onartu zuenean, hori ere guretzat oso positiboa izan zen, eta eragina utzi du, oraindik onartu gabe dago, baina udalegearen aplikaziorako dekretu ere ja badago ez da baitan, eta iruditzen zegu, jardunaldi hauetan jaso dien hainbat elementu bertan zertatu dien. Orduan, esan bezala, jardun akademikoa izateaz gain, guretzat garrantzitsu da honek utzitako usta. Oaingo jardunaldiekin, bide barri bati emango diogu hasiera eta nolabait lehen epatutako prebentzioari lotuko diogu orengo bidea ez. Askotan hitz egiten da, garapen jasangarriaz, eta guk garapen jasangarria ekarrena izan dugu bosgarren jardunaldietara. Oso jatuko gara, oinarri batzuk jartzen,
saiatuko gara norabiteko norabidea markatzen, azkenean Garbiñak izan duen moduan, pues hainbat eremutan hartzen diren erabakiek badagatelako eragina hizkuntzaren berreskuapen prozesuan, eta oraingoan garapen jasangarriaren bidetik saiatuko gara, bueno, pues pizkanaka hori guztia definitzen. Mil esker. Bueno, egunon, eskerrik asko etorri zaten hoi. UEMaren aldetik, bueno, eskerrak eman baita ere, ez bai euskalgintzari, bai unibertsitateari, bai, bueno, ez aldundia eta beste erakunde publikoei, ba bueno, ez ba hemen azkenean lurralda eta hizkuntza ez jardunaldi hauen inguruan ja ibilbide bat egiten ari gara, bere garaian, ez ba kezka batzuk konpartitzen asmatu genuen, bideo horri bat ere zehazten ere bai, eta ni ustez bide emankorra egin dugula eta ematen ez egiten ari garela, ez. Paulek aipatzen zuen moduan, nik uste dut, ez, ba, bueno, azkenean lurraldea eta hizkuntzatik, ez, ba, bueno, hausnarketa batzuk konpartitu zian, baina batez ere nik uste hizkuntza politikan jauzi berri bat emateko oinarriak eskaini dizkigula, gerora, ba, udalegean, hainbat udaletan, bueno, ez, ba, aplikatzen ari garenak, ez, azkenean hausnarketatik harago hizkuntza politikan aplikatzeko tresnak ere, ba, eskaini dizkigulako, ba, eragin linguistikoa ebaluatzeko tresnak kasu, ez. Guretzat importantea da udalerri euskaldunen inguruan lan egiten dugu eta ez batetik udalerri euskaldun horiek ba hizkuntzaren normalizazioan daukaten bueno, ez ezinbesteko funtzio horren aitortza bat badago garrantzia ematen zaio eta ni uste aitortza hori adostasun zabal batean edo oinarritzen dela eta gaina ez ari garaia hizkuntza politikan arnazgune horiek zentrale moduan hartuta hizkuntza politikan urras berriak ematen ez eta kasu honetan bueno, ba, ez Garbiñek era aipatzen zuen, ez, ba, euskara sustapena, ez, ba, bueno, ba, euskara sailetik harago, ez, ba, politika orokorraren erdigunea kokatu behar dela eta hortik hortik eman behar ditugula, ba, benetan emankorrak izango dian urratsak, ez. Eta gaur aurkeztea gatozen lurralde eta hizkuntza jardunaldi honetan, ba, jauzi berri badago, guretzat ba, salto kualitatibo bat ere badena eta da prederentziotik garapenera salto egitera goaz ez, eta nik uste dut hor ezinbestekoa dela udalerri euskaldun hauen bizi indarra bueno, ez, sustatzen eta garatzen joatea, ezinbestekoa dela udalerri euskaldun horiek bizi egotea, osasuntsu egotea, bueno, ez arnasgunetatik ba euskararen zabalkunde horretan ba eragiteko, ez, eta bizkat horretan sakondugu dugu jardunaldi hauetan eta espero dugu hausnarketa hauek ba pixkanaka gero ba udaletan eta beste instituzio publikoetatik ere ba bueno, ez ba hizkuntza politikan ba txertatzen joteko ba elementu berriak ba jasotzen jotea. Beste bai. Azpeitiko alkatek erantzungo digu zergatik Azpeitin. Bueno, ani leren egununa ematen hasiko naiz ni ere eta eskerrik asko ematen batez ere guztioi, ba bueno, pues Azpeiti aukeratzeagatik jardunaldi hauek egiteko herri bezala. Baita ere guk ere aitortza bezala ulertzen dugula, ez? Ba, azkenean jardunaldi hauek Azpeitin egitea gure udal bezala ba ulertzen du ba Azpeitiko herriari aitortza bat egiten zaiola, ze Azpeitik azken urteetan herri asko daude noski meritua dituztenak horrelako jardunaldia kokagune izateko, baina Azpeitik azken urteetan nik ustet herri tamaina konkretu tamaina hunditako herrietatik euskaldunena dela nabaria dela. Eta deno dakigu, ba, hemen ikusten degulako ez, eta diagnostikoak eta hor daude, eta egin den lana, ba, hori ez dela zerutik etortzen. Ez, azkenean urte askotako lana dagoela, lan ba, oso indartzu bat, bai erakundetatik, bai herritik, ba, euskera sustatzeko, euskera mantentzeko, eta nik uste, ba, neurri batean, Azpeiti horretan bai dela eredu, eta momentu hauetan gaitik uste dut azken urteetan ba loraldi baten bizi gala Azpeitiarrak euskararen loraldi batean kontziente izan dela gure hizkuntza eta gaitik gure hizkuntzaren kontzientzia izateaz gain ba hainbat arlo askotan ba ikusten dugu Azpeitiarrak euskararekin lotuta, ez da kasualitatea, ba, bai kontzeiluan edo bai berrian edo bai kasetariak, idazleak eta holako ba gure bailaratik azken urteetan ba hori loraldi horren adierazgarri, ez. Hortaz gain esan behar dut guretzat jardunaldiak Azpeitin osatzeak baduela beste lotura bat, ze azkenean guk ere herri bezala ere azken urtetan apustu sendo bat egin dugu unibertsitate munduarekin lotzeko Azpeitia, UEUkin harreman sendoa daukagu, ez da lehengo jardunaldia Azpeitin egiten dena. Orduan ba binomio ba juntatuta ba guretzat ba goza bat aitortza bezala hartzen degulako eta eske oso eskertua gaude.
Eta bukatzeko bakarrik esatea nahi nuke, ba, bueno, ba, animatzea jende etortzea. Nik uste jardunaldi hauek, nik partu arte jardunaldi hauetan, eta uste merezi dutela, pena merezi dutela, eta gainetik ba, ikasgai praktikoak eta benetan ba, hemen Josu Garbinek eta Paulek esatezu mesela, ez, ba, ateratzen dira ondorioak benetan dira importanteak. Euskalduna gutxi gera, alkarrekin egin behar dugu aurrera, eta horako jardunaldiak laguntzen dute, beraz, ba, guztiok gonbidatu, ba, elkarri ikusiko garelako jardunalde hauetan. Eskerrik asko. Ni azkena. Bueno, ba, egun hon eta eskerrik asko ba, gure gonbidapena onartzearen eta hemen egotearen. Ja da, nire maikideek aipatu bezala aurtengoa laugarren edizioa dugu, 2014, 2015 eta 2017 garren urteetan aurreko jardunaldiak antolatu ondoren, eta ba, hainbatetan aipatu bezala ba, elkarlanaren emaitza dela hau, azpimarratzea gustatzen zaigu horri balio bat ematen diogulako eta emaitzak ikusteko modu eraginkorrena dela uste baitugu uegun. Aurreko edizio hauetan, alde batetik gaia plazaratu genuen, gizarte eratzeko ba, lehen urrats bezala, maila akademikora eramatea garrantzitsua zela uste genuen, gero gizarte horretan eragina alizateko, honen inguruan eztabaidatzeko foroak eskaini izan ditugu aurreko edizioetan, ele, eragin linguistikoaren evaluazio tresnaren beharra aldarrikatu genuen eta berau nola txertatu ikusi genuen, batipat ba, Paulek aipatu bezala egitura juridikotik, eta urtengoan eta jada nire maikideek aipatu bezala eta azpimarratu bezala garapenean jarri dugu fokoa. Hori izango da jardunaldiaren muina, ezta? Orduan, gaia hau izanik, egun osoko jardunaldia diseinatu eta antolatu dugu, eta hauek lirateke eguneko egitarauaren nondik norako esanguratsuenak. Jardunaldiari hasiera Iker Salaberriak emango dio, bera da kontziluko koordinatzailea eta ba, azken urte honetan bertatik landu duten proiektuaren aurkezpena egingo digu. Ondoren eta egunean zehar hiru solasaldi izango ditugu bakoitza lerro nagusi bati lotuta, nolabait. Lehena, hizkuntza korridoreak izango dira eta bertan gidari izango dugu Anartxo Ormaza, Anartz arkitektoa da, ueukidea da, Helen unibertsitate aditua da, eta bere izango da, ba, lehen saioa ogidatzeko arduraduna. Honekin atzeden aldira, iritziko gara, eta bigarrena ostean, etorriko litzateke. Eta gaia da, oreka eta garapen endogenoa. Gaindegiatik, datorren nekale altzelai ekonomilariak gidatuko duena. Bazkaltzeko tartea etorriko da, eta bazkaldu ondoren izango dugu hirugarren solasaldiero saioa, kultura eta identitatea izenburupean, eta Gari Goikoetxea Berriako kazetariak gidatuko duena. Eta amaitzeko, hiru solasaldi horien atzetik, mai inguru bat izango dugu, gaindegiako Imanol Esnaolak gidatuko duela ba, tokiko garapena eta hizkuntza hainbat ikuspuntutik aztertzeko asmoz. Aurreko edizioetan bezala, jardunaldien antolaketan uegu ibilearen batzorde akademiko bat egon da, dena gidatzen, eta batzorde akademiko hori egun osoan egongo da jardunaldiak emondako ondorioa jasotzen, aurreko edizioetan egin bezala, eta bueno, egun amaieran ba, ondorioen irakurketa egingo da eta ondorioa jasoko dira. Eta bukatzeko bakarrik aipatu, ba, bazkaltzen gauden bitartean, Azpeitian bertan, kokatzen diren, bi proiektu ezagutzeko aukera izango dugula, alde batetik San Agustin kulturgunea eta bestetik elikagunea, bi esperientzia hauen aurkezpen izango dugu, ba, ba, egunean zehar teorizazio mailatik nolabait ba, praktikara salto emateko asmoz, orduan, bueno, bazkaltzen gauden bitartean ero bi esperientzia hoien berri izango dugu, eta nik uste dut hori bebai aberazgarria izango dela, eta egitaragua osatzeko modu polita izango dela. Eta denok esan bezala, ba, jendea animatu eta bertaratzera, zei laugarren edizioa izanik, ba, ba, nik uste dut apustua egin dugula eta itxura polita duela. Data, bai, barkatu. Urriaren 10ean izango da San Agustin kulturgunean Azpeitian. Ba, listo. Elkarrekin egin dugun jardunaldi antolaketa hontan elkarrekin egin dugun saioa aurkeztu dugu. Galderei balima daukezue. Ez daukezue? Ba, animatu ze San Agustin kulturgunea ezagutzen dut eta, bueno, oso golite da, berezie, eta elikagunea ere bai. Eskerrik asko.